Orduan, immunitate sistema indartzeko, azkenian daukagu C vitamina. C vitamina zitriko guztiak, fruta diela, barazkiak, baina batiba gordinak hartu behar dira. Orduan, ze gertatzen da, jende asko dago, ez zaiona fruta eta gustatzen, orduan, zer egin dezakegu? Bale, eta nuzukoan nolate, hau laxe, bale. Erdiarekin nahikoa. Erdiarekin nahikoa, bale. Orduan, C vitamina pixka. Hori, C vitamina pixkat, limoiak asko dauka, eta fruta gustatzen zaionari, jende asko dago fruta eta zaiona gustatzen. Bai. Orduan egingo genukena da, guk ensalada montatzen dugunean, Bai. piperra botako dio, piperrak C vitamina asko dauka, perrexila botako jo, gordinean, Bai. Eta adibidez, osto berdia, kononiguak edo ziazerbak edo espinaka bezala, horiek C vitamina asko dut. Eta orduan hor sartzen ari gara, fruta jate ez duen pertsonantzako. Jende asko dago, fruta ez zaiona asko gustatzen edo oso gutxi jaten duena. Baina bai zerbait gordina sartu behar da C vitaminarentzat. Bai, zer ezberdina da, ez? Barazki gauza gordina janero, kozinatuta azkenean galdu iten dute beti, ez? Bai, segun zelikagai bai, eta batiba C vitamina bai. C vitamina asko galtzen den bada. Baiz hemen, C vitamina pilo bat. Hau gordini jaten balin badeu, oso gutxi egin da jaten balin badeu, hemen C vitamina asko sartzen egera piperrarekin. Gero bestia da baita ere D vitamina. Orduan D vitamina okiko dugu arrai urdinean, frutu lehorrak, okiko dugu baita ere arrautza gorringoan, gero txampiñoia, perretxikuak, aguakatea, horiek D vitamina dute. Eguzkia ere, baina elikagaietan ere badago. Bai. Eta gero zinka da beste elikaiga bat, immunitate sistemantzako importantea dena. Proteina asko duten janarietan aurkituko deu, eta izango zen, errexena, almeja, muskuluak, alrendolak, kalabaza pipak, frutu lehorrak, oli askoa ere. Aragiak badu, baina norbaitek aragi askota jaten ez bali badu, esan dugun belikai horietan topatuko dugu. Eta gero, betikoa, probiotikoak, hartzituak hartu, gure este flora eta ondo mantentzeko. Horrekin ja, printzipioz? Bai, horrekin, askoz guiolo usatu gabe, horrekin ja gure immunitate sistema nahiko indartzu egongo litzateke. Gero hortik, ariketa fisikoak laguntzen du, hortan? Eiteak, immunitate sistema indartzeko? Bai, ariketa fisikoak deneretzako laguntzen du, eta gaina ariketa fisikoak eginda, egiten da oxigenatu, alkalinizatu egiten gara. Eta hori importantea da, alkalino egotea, gure, azido gaudenian, da gure virus eta bakterio txarrak indarra hartzen dute. Alkalino olima gaude, bakterio eta virus txarrak ez dira horren beste azten. Alkalino egote importantea da. Oso ondo.